Martín Icentol. Identidad visuala eta fotografia. 30. Observa. Plan estrategikoa egin genuenean, konturatu ginen enpresa berritzailea izatea ezinbestekoa zela helburutzat hartutako merkatuetara iristeko, balio erantsi handiko merkatuak baitziren. Berrikuntza agendaren programan izena eman genuenean, metodologia azaldu ziguten. Aholkulari bat etorri zen hona, enpresara, Vicente. Aholkulariaren zeregina lana erraztea da, alde batetik zuzendaritza taldearekin, berrikuntza agenda definitzerakoan, berrikuntzaren eremu guztietako proiektuak kontuan hartu daitezen eta identifikatu daitezen, bai produktuan eta prozesuan, eta bai marketingean eta antolaketan. Bestetik, trebakuntza taldeekin, batez ere taldeko buruari coaching sostengua emanez, gai izan dadin plangintza egiteko, bilerak gauzatzeko eta amaieran proposatutako helburuak lortzeko. Gure lehenengo ekintza zuzendaritza taldearen bilerak egitea izan zen, hausnarketa estrategikoa sakontzeko xedez. Geuk bagenuen plan estrategiko bat, baina tira, bilera horiek baliagarriak izan zitzaizkigun plan hori aztertzeko, berrikuntzari lotutako gaietara zehaztasunez orientatzeko. Bilera horietan, gai izan ginen berrikuntza proiektu batzuk identifikatzeko, hain zuzen ere, 19 proiektu. Proiektu horiek, agenda batean islatu ziren. 19 proiektu horietatik, 11 smart proiektutzat jo daitezke. Proiektuak identifikatuta genituenean, hauxe egin genuen, enpresako pertsona bat identifikatu, proiektu horren liderra izan zedin. Pertsona horrek taldeen eta proiektuen kudeaketari buruzko prestakuntza hartu zuen, eta prestatuta zegoenean, proiektua garatu zen. Proiektua abiatuko zuen taldea aukeratu zen. Gure ustez, lehentasuna zuen eta bideragarria zen proiektu bat aukeratu genuen. Hau da, programak iraun behar zuen denboran egin zitekeen proiektu bat, eta gauzatu egin genuen. Gauza bera egiten duen beste jende batekin kontaktatzeko aukera, edo gutxienez proiektu berean sartuta dagoen jende batekin, kontuan hartuta beste jende horrekin kontaktatzea ez dela berak egiten duen lana ikustea soilik, baizik eta kasu askotan nola egiten duen ikustea ere. Niri adibidez, bitxia iruditu zitzaidan ikustea nola jende askok eta askok proiektu txikitzat hartzen diren lanak egiten zituen, horretaz konturatu gabe, izen errazagoa eta garbiagoa ematen zieten lan horiei. Beste alde batetik, talde bateratzea enpresaren barnean. Saiatzen garena da, enpresan modu kontzientean garatzen ez duten, baina oso aberasgarria den parte bat eman dezaten. Gaikuntza proiektuei, berrikuntza inkrementaleko proiektuei ere deitzen zaie. Proiektu horien bidez, berrikuntzarekin zerikusia duten proiektuetan parte hartzeko aukera eskaintzen zaie enpresetako pertsonei. Proiektu horiek eta parte hartze horiek lagungarriak izango dira lan taldeetako liderrak sortzeko. Bestalde batetik, enpresetako pertsonek gero eta aukera gehiago izango dituzte talde horietan parte hartzeko. Amaieran, horrekin guztiarekin lortzen dena, kultura bat sortzea da, oraingo enpresa berritzaile bihurtzea xedetzat hartuta. Bada, amaieran garatu ahal izango genituen proiektuen zerrenda egin genuenean, gertatu zena izan zen, batzuk denbora tarte jakin batean garatu genitzakeela, eta beste batzuk konplexuagoak zirela. Errazenen artean hauxe aukeratu genuen, lan guztien azkeneko berrikuspena egiteko gai izatea. Proiektu konkretu honetan, gure berrikuntza nagusia hauxe izan da. Lortu dugula proiektu bat garatzen duten pertsonak esartzea eta emaitzari buruz hausnartzea. Hau da, ea prozesu bete ote duten baloratzea, eta prozesua ez betetzeko arrazoiak zein izan diren baloratzea. Ea gaizki planteatuta dagoelako den, edo besterik gabe, lanaren inertziaren eskuetan jarri direlako. Ea bezeroak espero zuena lortu ote den azkenean, ea emaitza geuk nahi dugun mailakoa den, nire ustez, helburu nagusiak horiesek izan dira.
Berrikuntza agendak eskaintzen duen balio nagusia, azterketa eta hausnarketa dira. Zuzendaritza taldearen edo zuzendaritzaren konfiantzasko pertsonen aldetik, prestakuntza eta berrikuntza proiektuak identifikatzerakoan, hots, lan taldean parte hartu duten pertsonen iritziz, enpresa berriztatzeko erronkari erantzuten dioten proiektuak identifikatzerakoan. Ez genuen inoiz ere kudeaketaren ikuspegitik begiratu, eta nire ustez, berrikuntza agendarekin, bai lortu dugu berrikuntza kudeaketaren baitan sartzea. EPEak, adierazleak eta helburuak ezarri ditugu eta proiektu konkretuak garatu ditugu, ardura enpresako pertsonen eskuetan utziz, eta neuk uste dut horixe dela lorperik onena. Alde batetik, sentsibilizazio handiagoa langileen aldetik, proiektuen garapenari dagokionez. Halaber, lotura handiagoa lortu da enpresaren helburuekin, prozesuei, kalitateari eta horri guztiari dagokionez. Proiektuei dagokienez, nik uste dut hobekuntza puntuak harin identifikatzea ahalbidetzen digula. Berrikuntza enpresa guztiek gauzatzen duten jarduera bat da, gertatzen dena da guztiek ez dutela kontzientzia jarduera hori benetan egiteaz. Berrikuntzaren agendak ahalbidetzen eta errazten duena da, prozesu osoa egituratzea eta planifikatzea, trebakuntza eta berrikuntza proiektuen azterketatik abiatuta. Halaber, lagungarria da proiektu horiek geroago garatzeko eta azkenik, agenda aldizka berraztertzeko. Batez ere, berrikuntza agendak ahalbidetzen duena da, berrikuntza prozesua erakundearen antolaketan egituratzea. Neuk esango nizueke guretzat esperientzia hau baliagarria izan dela berrikuntza kudeatu daitekeen aldagai bezala identifikatzeko. Hau da, normalean, jende ohituta dago enpresako eremu asko kudeatzera. Berrikuntzari dagokionez aldiz, badirudi ia ukiezina dela. Hau da, zaila dela neurtzea, kudeatzea, kontrolatzea. Eta proiektu honek horixe ahalbidetzen du hain zuzen ere. Alegia beste eremu batzuetan jadanik indarrean dagoen lan dinamika bat berrikuntzaren eremura ere eramatea.